Bueno, leheno aipatu dizuet selektoren inguruan itzingo genula, eta egia esan, nengo dugu bideo bat oso motza, klasetaz hitz egiteko, vale? Klasen aipatu dugu, klasen aipatu dugu, baina bueno, a ber, hitz egin dugu klasen ingurun, hemen ikusten duzue nola aplikatzen den klase bat, oso modu errexean, vale? Nabalin badegu aplikatu zenbait propietate elementu bati, sortzen dugu klase bat, vale? Izen bat jartzen dugu klase horri, eta gero klase hori aplikatu aldegu hemen elementuari gehituta atributo bezala. Vale? Orduan, leheno, beste bideo baten jarri dizuet, bazuen klasekide baten ariketa bat, eta bertan ikusten zen, hemen, bere HTML-ean nola egin dion jarri peri style bat, bale? Bueno, ikuste baldin badegu paragrafoak estilo bat behar dula, egiten dugun lehenbiziko gauza da, hartu eta esan, bale. Lehenbizi sortzen dut propietate bat, Ctrl V, izena dula margina aplikatu, margina aplikatzeko zerbait, eta hemen jarriko dugu barruko propietate hori. Hau da, hemen jartzen zuen margin left, 10% nahi digula gehitu, vale? Estilo bezala. Hori, hau guztia, ingo deguna da, gehitu bere barruan. Egiten deguna da, Ctrl C honekin, hemen egiten deguna da, itxatxi, eta esaten deguna da, vale. Margina, klaseak egiten duna da, ezkerreko margena jarri, 10%, puntuko marekin amaitu iten da, eta gaina jarriko dutena paragrafoak eukiko dutela color green. Green ez da handikusiko. Black. Vale? Orduan, hau aplikatzeko punto margina klasea jarri beharko genuke. Nola, hemen esaten duen bezala xe. Klas eta gero, zentraren ordez, margina jarri beharko dugu. Uten gera berriro. Oain, ja, HTML-era, eta esaten dugu, bale. Style idatzi garen hemen, atributo bezala, esaten dugu, paragrafo honek, dauka klase bat, eta aplikatzen zego klasea, izena duna, margina. Hartzen dugu, aplikatzen dugu, eta orduan, paragrafo honek orain aplikatu beharko luke lehendik antzukana eta gainera kolorea jarri beharko litzaioke beltza paragrafo horri. Hor egiten duguna da berkargatu eta ikusi beharko genuke zer gertatu den horrekin. Ikusten duzu hemen, justo margena 10% sartu dio eta gero barruak sartu da. Hau ez da paragrafo hori, bai? Bestela, aplikatuko nahiko baganio honi guztieri edabiez Coca-Cola Music Experience honi, alko genioke baitare aplikatu. Guten geha ona, eta esaten dugu, klas marginean eko baganio baitare aplikatu Coca-Cola, nola zan, hemen jartzen zuen, Coca-Cola Music Experience. Coca-Cola Music Experience honi nahiko baganio aplikatu, H bat honi, la propietate hauek aldizkion sartu, zuzenean, guten geha, kopitzen dugu, ikusten dugu hemen, berkargatzen dugu, eta jagin dio, 10% aplikatu dio margena, eta beltzez jarri du. Vale? Horixe da klasen erabilera, oso simplea da beste modu batean pentsatzea. Eta kasu horretan iruditzen zait, style atributu erabiltzea, baina asko zera errexagoa. Vale? Hori beste ikan ez da, eta horretarako zan bideo. Venga, bien arte.